Urte kanpoan izan ondoren, euskararekin harremana berreskuratzen ari da momentu honetan, eta edukiak ere sortzen ditu euskaraz. Gurekin da, Edurne Pena Elizondo. Arratsaldeon, Edurne. Arratsaldeon, mila esker. Edurne, zein esango zenuke dela zuk euskararekin daukazun harremana? Geroz eta sendoagoa dela uste dut, eta urduritasun gutxiagorekin hartzen dut. Duela 10 urte joan nintzen Iruñatik, kanpora, eta 8 urtez egon naiz hemen egon gabe eta hizkuntza erabili gabe, eta orain berreskuratzen ari naiz, eta berreskuratze horretan gogoekin. Hizkuntzak erabiltzen ez badira, erdoitu edo egiten dira, batez ere ahoskatzeko, ezein beste irakurtzeko, baina bai esateko. Bai, egunerokotasunean erabiltzearen hori galduta neukan, eta orain berreskuratzen ari naiz, 4 hilabete daramat berreskuratzen, oraindik kostatzen zen pixka bat. Baina horretan nago eta oso harro nago egiten ari naizen lanaz. Eta zergatik erabaki duzu honetan enpeñoa jartzea? Guztia hasi zen, 11 Euskaraldian, Euskaraldiko babesle izatera gonbidatu zidatelako. Eta esan nuen, karo bai, baina ez dut honen babesle izan behar Euskara erdoilduta baldin badaukat. Eta orduan horregatik hasi nintzen erronkarekin eta nire egunerokoa konpartitzen dudan sareetan, prozesu hau ere sareetan konpartitu dut, nire Euskararen berreskuratze horren prozesua. Eta zuk esan duzu kanpoan urte batzuk egon zarela, kanpoan egon zaren urte horietan zuk somatzen zenuen pixkanaka zerbait galtzen ari zinela, hori nola bizi izan duzu galtze edo urruntze prozesu hori? Karo, pena handiarekin. Bai, faltan bota dut, ze Euskararekin batera kultura doa, ez? Eta beti hurbiltzen naiz euskalduna den jendera edo, baina ez dudanez erabiltzen edo kanpoan izanik saiagoa da, orduan hori penarekin eta orain gogoekin guzti denbora guzti hau berreskuratzeko. Gainera, erregistro desberdinak erabiliko dituzu, ez da berdin lagun batekin hitz egitea edo zuk egiten dezuna egitea. Karo, eta orain arte euskaraz ikasi nuen eta nola ikasketa munduan izan zen nire euskararen harremana gehiena. Eta orain nire egunerokoan erabili nahi dut. Osea, ikasketetatik kanpo, ez? Eta ez dakitea zure lagunekin hasi ote zaren, saiatzen edo hitz egin duzu zuen artean honi buruz? Bai, eta nire lagunak asko irakasleak dira, euskarazko irakasleak, eta bere egunean erabiltzen dute, baina ez daukagu ohitura gure artean hitz egiteko. Eta orduan nire erronka honekin, eta beraiek ere prest daudenez hau betetzeko edo niri laguntzeko, egiten dugu. Gustatuko litzaigukena baino gutxiago, baino egiten dugu. Eta egun hoetan, ari zara zure hizkuntza ohiturak aldatzen, adibidez denda batera sartzen zarenean lehenbiziko hitza euskaraz egiten ahalegintzen zara, egiten duzu hori? Bai, saiatzen ari naiz. Orain euskaraldian egingo du gehiago. Eta espero dut ohitura hori mantentzea euskaraldia eta gero. Baina bai. Eta ze baliabiderekin ari zara berreskuratzen, aipatu ditugu lagunak, esate baterako, baina ez dakite irakurtzea edo pelikularen bat ikustea, edo... Bai, baita ere, noski. Musika asko euskaraz entzuten dut, eta irakurtzen ere, orain arte ez dut asko euskaraz irakurri, orain nire etapa honetako, nire bigarren liburuarekin dago, Obabakoak irakurtzen. Zer moduz? Gustatzen ari zain pila bat. Ni oso irakurtzalea naiz eta irakurtzen dut gazteleraz pila bat, baina euskaraz irakurtzea
pues baita ere gustatzen zait. Osea, ez dut oso urrun somatzen. Hor bideoetan ikusi dugu Janis Joplin ere esku artean zenukala, hori ere irakurrita izango duzu noski. Hori izan zen lehenengoa, kostatu zitzaidala pixka bat gehiago. Asomatu duzu, lehenbizikotik bigarrenera diferentzia, erraztasuna? Bai, ni ere beste momentu batean nagolako. Osea, ni ere nire gaitasunak ere hobetu direlako 4 hilabete hauetan. Osea, denbora gutxi da, benetan denbora gutxi da. Baina? Baina, nabari egin da, osea, helburu horrekin joaten baldin bazara, eske gertatzen da. Eta 2 liburu on aukeratu dituzulako. Bai, Baita bestea. Importantea da, ez da? Hori ere, bai. Eta esan diguzu, zure edukiak euskaraz egiten ere hasi zarela, ez da? Bai. Bueno, gazteleraz egiten ditu gehien bat, baina erronka honekin hastean esan nuen, pues, konpartituko ditut ere euskaraz. Eta hasi naiz eta jendeak oso hurbil sentitzen ditu euskarazko bideoak, eta gustatzen zait euskaraz egitea. Ni ere, gidoiak idazten ditut, gero grabatzen dut, eta baitare horrek euskarara hurbiltzen hau pila bat. Beraz, 11koan, Euskaraldiaren 11koan hor izango zaitugu, bihartik aurrera, zuretzat, zer dau, ardura, konpromisoa, nola sentituko zara datozen 11 egunotan? Bai, ardura da baino ilusio handiz egiten dut, guztiak berean gaude eta honen nola ikusten den aurpegia izatean, gustatzen zait. Osea, sentitzen naiz nola zerbaiten parte eta euskararen berreskuratze hori nire kasuan eta euskararen mantentzea Euskal Herri mailan, ez? Eta horren parte izatea, asko pozten nau. Ba, Edurne, zorionak, lehenik eta behin, egiten ari zaren guztiagatik.